Gaur egun sekzio eharra daka gaur TV-bilan, kedaten, ez da? Atxaleko saioan, Universo Padilla izena du, nire unibertsoan, nire fantasia bakizuzuk ezagutzi dazu Joseba. Horta torrea izonea, buru hau ez da ondo. Eta, zer ratxa, aukera mantziatela, interneten nostintuten produktuk eta tramankuluk erakusteko. Eta, bueno, nik hemen batzuk ikarrizkitut, programara eramaten ditudan batzuk. Zemate karritu? Asko, nik beira. Danak eakutzuk aldizu. Bai, batzuk bai, beira, adi, txekuak. Empanadi jakita gustatzen balen bazaizue, ja existitzen da empanadi jakiteko tramankulu bat. Oso praktikoa egaina, ez da? Obleak eta jartzituzu. Hemen gaine jarri, osagaia barruan sartu. Oira eta raka. Tainda. A ber, merkia da, orduan behar badak gero emaitza ez da perfektuatako. Ja, egual ez dek egunero bosteun empanadi jaiteko. Oida, baina bueno, bentsat. Oida. Ona. Baina hori bidez, behira, Joseba, gustatuko zeizu. Bota. Sagarrak zuritzeko tramankulua. Adi. Eharrak atxarrua. Probatengo dugu, 8 segundu bat, hartuko dugu. Karri, probatu, ikusi nahi jateta. Gu badaka obradoren ebai bat, hola, makina bat sartzen dura. Leheno dana ibiltze ginen eskuse bai, holako txiki batekin. Oan ja bat zaraka bola jartzen dura. Zuek ja, brose, holako lekutan ona behar dezu. Bai, bihar deu. Eta gaine, atatzeu zurituta eta moztuta. Honek egiten zuritu. Bai, beira. Honek egiten duna zuritu, ez? Bera, hor, astegea. Bera. Igual, letxe. A ber, itxoin. Beste aldea. Bez? Rakatakata. Bueno, ba, ikusten itxoin, eskan batzutan ere tartien ere gertatzen da. Amutza karriek, amutza. Bera, a ber. A ber, itxoin segundu bat, Hau, hola, zuzenian. A ber. Itxoin segundu bat. Hau, merkien erosiak, no? Sagarra. Bueno, gauza da. Sagarra ez da ona, itxoin segundu bat. Sagarra ez da ona, ados. A ber. Oen, hasikoa, bazu zuritu, ne? Nik bota bintzaigula, Bueno, berdin du, gauza da. Honek zuritzen dula, bale? Ikusi ezue, frakaso absolutua izan dela. Baina zuritzen du, bale? Eta, ojo, hemen, hau da, denek gustatuko zaizuen atxian, hau daukau, zatitzeko. Jaseak ateatzeko pusketan, ez da? Claro, zuk bera, koentzan dago emendikan, jendeak ikusten, bera, hemen jartzezu hola, eta ardun, hola segin da, bera, daukazu, sagar guztia, proportzio berdinetan zatitu da. Bale, orduan, bueno, azalaken jandezak ezu da, azale gabe, baina bintzat, hola, azkar indezak ezuna da, txekintzako tala, sagarra zuritu, eta jan. Oso ona. Hau berdina, sandiakin eta berdina, Haundiagoa berdek. Baina, bueno, ikusten zuen, erreixa dela, horregatik, tramankulo hauek, gaina merkiak dia, Joseba. Baina, hor garestia, tea zaigu, Hombre, ikusten zu hau, gero gehiago erakotxiko dizizut, baina, bueno, hauek 5 euro tala bale dute. Bai, Bai, boltsiko guztintzako. Nik beti honek arizki dizuten gauzak dia. Eta nun bilatzeitu gauzak, nun bilatzeituk? Ba, internetez. Bakizuen plataforma asko daudela, holako gauzak saltzen dituztenak, eta, osoa da. Egia da, nik beti esatetela, hemengo komertzioare sustatu barreula, baino, holako tramankulu arraruak, beti, asiatik eta iristen dira. Eta nahiko tramankulu ez azkakik etxian olako katxarrok sartzen azteko? Jo, okerna da, karo, hauek sekziorako erabiltzen dituen gauza diala, aizezkit etxia, ja daukan, etxeko gela bat, tramankuluz betia. Eta zei bilia izor, ligatu nahian, o zei? Ez, gaur gure bigarren zita alako, vale. Bakizu, anana oso modan ondala azken aldin. Bai. Eta anana zalentzako beste azken tramankulu bat ekarri zuet, beira, hau, beste gabe anana ondo. A ber, notatzen da, porque bakizue gaur, ekarri duten gauza guztik. Amustak ekarrituk asko erabilitako, beira. Beira, hain barrezuena da, buelta eman. Buelta matio zuen bara guztien. Jate indarra beraka. Taka. Eta dia kontxerban etortzen abezela hola. Oida, baino, ez ez zu, beraz, terrexadan, zu gesten ez du beraino, tiki, ta, anana, kamon, eta aiten dezu hola, bera. Atatzen ez du? Samurraziak. Mira, markatu dezu. Nahiz baiten, denamen txukun deko zuen, basa bartzu, begira ze hona. Bai. Zuko guztia, eta jarraitu dezakezu ateatzen. Hau ondo dago, Hore, ba.